Frantzia krisi ekonomikoaren ondorioz, Ipar Euskal Herrian Euskara sustatzeko eunda hogei mila euro gutxiago emango baditu ere, Euskararen erakunde publikoko aurrekontua azie egingo da. Hogei mila euro. Ala adierazidu Frantsua maitiak ahoan balori gabe emankizunean. Iazko erreserbei eskerre emango daigoera hori. Eusko jaurlaritzak ordea murriztu egingo du ere. Ala ere, honen aurrean, maitiak adierazidu jaurlaritzak ez diola ezer Frantziako errepublikari. Hare gehiago, Euskararen beharrak Frantziak bete beharko lituzkela esan du. Euskaditik ere, diru gutxiago okain dugu e, aurten, baina hor garbiki nahi dut ez dutela, deus zorik e, Frantziako errepublikari. E, Frantziako errepublikak berak behar luzke e, egin beharrak bete e, Euskarari buruz eguneroko arazoa konpontzeko eskatu du, eta gero ikusiko dela zer egin urrengo urtean. Bestalde herriko etxeetan Euskararen erabilpena sustatzeko dinamikariekin nahi dio Euskararen erakunde publikoak. Behar da abiatu uh, gure herria zertan den ikusiz, irrealitateaz e behar, uh, behar da, partitu. Zortzi herri aztertu dituzte. Ostean Euskara teknikeriekin batera hitzarmen bat egiteko asmoa dute, helburu batzuk finkatzea eta abian jartzea eskolez ere hitz egin du maitiak. Lehen aldiz euskara ikasten dutenak frantses hutsez ikasten dutenak baino gehiago izango dira. E, gure e, gizarteak eta behar du euskara haramundu mundu zabal batean e, erabili eta lurralde guztian behar dugu euskara baliatu eta deraz sistema uh, e, hobetzen ahal balima da, eta partikulazki ama eskoletan gehiago Euskaraz, Euskara erabiliz, bon, buruz, e, hori buruz joan behar da.